Kaixo lagunak, eguerdion, eta Asier Rubio, ongi etorri. Eguerdion, Joseba. Ongi, ezautu genian hiri horre reportaia musalekin, txerrikin ebai, eta, bueno, oli asko kebaz kasu azteko, eta honen etorriz, da nun utzitu, zenekin utzitu animali guzti? Eolako lekuetan, familia asko launtzik, eta gurasuek ongoituk, eta arreba eskuba botatzen. Ados, ordu, hemen errezeta bukatuta ze, haiduan jumbiarko aldeketxea. Seguramente baiez, porque lana ez du ibiltzea itxuk, eta bai, seguramente bai. Eta, baina bokau bat diteko momentu bat ateko jau, ez da? Bueno, ingo jau, tarte bat. Saiatuko gea. Bueno, komentzitu eta xerre, bokau batekin beti jendia errez komentzitzek, ez da? Beti erretzago. Bueno, zun nahiko errezeta tradizionalak dituzu, ez da? Bai. Gioza batzu baldak izuzen, gioza bat. Ez. Egix esan, ez. Bueno, giozak dira, masatxo bat ingo deu, betegarri batzukin, gio perretxiku saltza bat, aldi berian, ire bizitza ezautuko jau. Ados? Ondo, adakoro. Adi lagunak zaio, bikaina dator. Bueno, lagunak eta Asier, esango jat pausuz nundik noa ebiliko gaituen errezetakin, bale? Hemen ningo jau, orea prestatuko deu gioza hori egiteko. Eta erresadek, ura, irina eta gatza. Masatxo bat ingo deu, plastikoaten rulo baten sartuko deu, utziko deu lasaitzen masa, eta gero ingo deu moztu eta lusatu. Lusatuko ditugula borobiltxo batzuk, eta barruan sartuko ditugu hemen, kasu honetan txerrila, tipulina, jengibre raiatua, eta pixkat likido antzia galditzen bada, harto irin pixka botako dio, loitzeko. Eta hori jungoa giozan barruan sartuta. Eta hoi, aberazteko, ingo ditugu pare bat gauza. Bat, perretxiko saltza bat, ingo deula tipulatxak gorritu, baratzuri ale batzukin, bertara perretxikoa botako ditugu, xitakiak eta baitare barren gorriak, eta hemen dazkau xitake lehor batzuk. Baitare botako ditugu bertara, eta saldakin goxatu ingo ditugu. Osea, arki. Perretxiku salea alaiz. Bai. Gero, perretxiku saltza horrekin, giozak inda daudenian iten dia. Sartagin batean olio pixkatekin prejitu, eta prejitu puntu harrapatzen duenian, botako dio bertako salda pixkat, tapatu, eta hor 10 minutuan bukatuko dira iten. Eta hori, plateraratzeko garaian, ingo deuna da, aberaztu, salda hori guztia birrinduko deu perretxikukin, gaineti botako dio, eta beste perretxiku berezi horiek, ingo ditugu salteatu, eta baitare lagungarri bezala jarri. Ongi? Laban egin zemuz moldatzea iz. Bueno, batu bat txarrin bat izartzeko bat ma erretzen. Katxo izlama. Bueno, ingo jakenaek, tipula txauek, zuritu, eta txikitu, eta mendikan 3 ale baratzuri, bale? Eta nik jungo naukena horrega prestatzen, bale? Bueno, kontatu iguk, ikusi genian musalekin, baita txerrikin, baina baserriko alaiz. Ez, nungo aiz, ni izatez kaletarra nau. Kaletarra alaiz. Kaletarra. Bai, Baina, bueno, eta nola sartu zitzaizun grina, nola esan ni baserria nahi dit... Nik uste jate jaixo nitzanetik. Bai, lurra heldutan nahi joan bizi. Lurra eta animalixeak eta beti izan den nire pasioa, eta gazte-gaztetatik eskola bukau eta ia arginakan mundu horrekin lotura zekan zerbait nahi nabalain, eta Fraisoro nekazale eskola junitzuan, eta han, formazio profesionala inaban, eta, geho hortikan beste basarri batzutan deibili nagulanen, ikasteko gauza ezberdinekin, batez ere hartzei mundua gustatzen jatan, baina, basarri txiki bat eosteko aukera eukin duen, eta, basarri txiki hortan, hartalde handirik ezintzan jarri, eta beste alternatibatu bilau gendu zen. Eta lehengo oliaskua jarri gendu zen. Oliaskua. Baina hori nunguaiz, jatan, hor debago jeneko aldeko... Elgoi batarra. Elgoi batarra. Eta gio guain, etxaldian nundak? Elgoi barren bertan. Saloentzu hau zuan. Eta hor du, norra aurre egiteko, izan berruan, lur zaik zeukan da eserre, eta nola inuan hasiera hori? Hasieran, gura zuen beti bezala launtza onditxekin, basarri txiki bat egin duen. Eta geho poliki, haunditzen jungaituk,
noiz gai gaitu gitziten, hau noiz izan nuen aurrenengo pausu hori manuana basarri hori hartzeko? Ba, Lumao horriko lehenengo loti ezartu nahona izan zen 1986 garrengo urtien. 1986, Ja, edade pixkate bazuke dira. Osea, aurrenengo pausu hori oilaskuak ininuan orduan. Vale. Eta oilaskuetikan noiz inuan paso txerri eta bihorretara? Bueno, oilasko tema alde batera utzi gabe, txarritan sartu nitzuan 4 bat urte berandutxua, 2000 garrengo urtien, ero. Proiektu polis bat azaldu zen Tolomendik bultzatuta, eta, bueno, hasi inoezen lehenengo proba batzuk eta itzen, eta, bueno, izan zen gauza bat bai, aktibidade politxe zena, ez? Mate zaman, lotura gitxio, oilasko edakana baino, eta, bueno, nola enneken atzea gehatzen, hortan heldu ingendun. Eta azkenien ala aluan horrek lotura da sekak, azkenean danak sekak lotura, ez da? Animalia beti sekak lotura, ez da? Irurunda ostu egunien jaten dabe, eta zikintzen dabe, eta... Eta arribiluela txukuntzen, oiak, azpik, larre, eta geho jaten ematen une horre, ez da? Azkenien kale mundutik etorritxea ez do, hango gauzoko batek esan zien, I pentsau, I jan deken lekuan, animali jaten behar dela. I lo iten deken lekuan, animali loin behar dela. Eta I gehaten lekuan, hori ondo iten baldin baek, bestean bakarrik etorriko. Karo, gu bezala, ez da? Ondo loin, ondo jan, da ondo berakoakin, ondo itxaudek, ez da? Garrantzitsuena, bai. Eta, bueno, animali hori guztitatikan, zein dek gehien gustatzen zaikena? Zein dek iri gehiago goxatzekena? Eix esan bihorretan. Bihorretan, Ikusi nizkin, Euskal Herriko mendiko zaldizei politaz kaken, Nire potxokaz eskat, Eta amorratu, gegia esan, ekarri nizkian mendia garbitzeko, eta enamorautan izio, enamorautan izio. Animali eskerronekuek, Bueno, honekin geixo zatitu behar dira, o txikitu? Oso ondo, betu hauek, hor bera gota, hor kontzira, organikoa. Eta hori ingoikena dana txikitu, eta gorritzen jarriko dugu, geho perre txiku bertara gotatzeko. Hemen ikusi zuenik, horea ze gauza simplia dan, Hore, fin bat, ja, amasatu da, baina guen garrantzitsua da, reposo txukun bat itia. Eta reposo hori iteko garaian, ingo diona da, plastikua jarriko jot, zehatikan ez lehortzeko, azalik eziteko, eta gero reposo txukun egiteko. Ordu, ningo dutena da, bertan sartu, buelta pare bat eman, askazalak imosten nik hemen beti plastikoa golo, ditu nintzen lanian, eta hemen iten dena, pixka luzatu, gero, bastarretatik heldu, eta buelta batzuk eman. Eta hemen jadakau, prest, reposo iteko. Hoi iteko ingo deuna da, lapikua jarri martxan, ni usten dut hemen jarriko ditugula perretxikoak, dantzan, ingo deuna da, lehendabizi batzu ja jarri, bota inda da honian ja bertara, zua garbitu berditut eta. Bueno, eta zuk behorrak, nundazkazu? Iku ilun, mendin libre, o larre? Bueno, larretan dazkau. Larretan dazkau, zatitxo bat bai dakat mendaroko mendi batian, bai. Gutxi batzuk, baina bezala etxeko larrietan da... errentan hartutako basarri batzutan eta holaxe. Vale. Eta bihorretan hori geozetako askazu, rekriaiteko, bizilan saltzeko... Bezere da ere, landak eta zelaiek eta pixka garbitzeko eta geho moxalak okeletako, haragitako saltzeko. Ados. Eta haragitako, hemen Gipuzkoan etziok ohitura asko, ez da? Geho, araba alden da basikate kultura gehiago bihorra jateko, ez da? Ez hemendik kanpoa bat. Zuen noa zintetzu kanpoa, esateko asko Italia aldea eta bestea eta hola eramaten diala, ez da? Zabaldu de Italia, Suiza, Frantzia bea ere bai oso zeadek. Eta gero hemen, por ejemplo, penintzulan Tarragona, Katalunia eta Levante, Valentzia alde horitza oso handikoa ditu. Apreziatua da ere bai aragi hori. Tira hundixea, bai. Bueno, hemen txe, indeuna da, perretxikon saltzantzako baratzuria eta tipulatxa martxan jarri deu, indeu masatxua, eta bitartian jungo gaitu erreportaia bat ikustea. Ondo iruditzen zaik? Oso ondo. Eta noa nio jungo gea? Zumaian nio jungo gea, bertan Juanjo Larrañagan arategira, eta prestatu dugu zerbait, goxua. Goazen ikustea. Aupa Joseba, Juanjo Larrañaga eta Victor Lezama gea, Zumaian gaude basadi osategian, eta gaur gonbidatzen zaitugu gure arategi ezautzera. Ongi etorri! Gure proiektu hau 1900 eta 87an sortu zen. Lehendabizi bi sozio ginen, baina guendala 33 urtetik nire emazte nekanekin
eraman deu negozioa. Guztira hogeita 17 urte izan dira, eta lehengo urtean errelebua pasan nion Victorrei. Victorrek nirekin 10 urte egin ditu, eta bain dalamaki negozioa bere emaztiekin Jessica. Jendiak hemen berezte gaitu bertako produktua saltzen duelako. Urte askotan neure txekorrak gizetzen jardun deu, eta bestelare bai txerrilla, kumia, alegindu geha beti ingurutako basarrikua. Gauzak asko aldatu dira urte habetan, eta jaki prestatuekin guain lan gehiago egiten dugu. Bidia hortikan doa. Hortikan dator gaurko proposamena, basarriko txerri bezua erreta, eta guazen prestatzera. Hemen gaude gure obradorian, Victorrekin, Victorrek egingo du bere formula da gaina, eta, bueno, hemen dazkago osagaiak, txerrien bezua, tipula, batzuia, ardo txurilla, olilua, mostaza, larantza sukua, gatza, piper beltza eta oreganua. Lehen da bezi hemen dakago bezua, kenduko jo ukondua, ezurra eta garbituko deu gizenak eta tendoiak. Errezeta hau datorkio Victor venezolana da eta hango ohituran errezeta bada. Gero osagaiak eta pixkat adaptatuta gure erara, Euskadiko erara. Txerri bezuekin batea prestatzen dugu baita txerrikumia, baja temperaturan, arkumia, txerri kostila ere bai, labian indako produktuak, bai bukatuta edo baita etxian bukatzeko. Geota gehiago egiten dugu, ensaladilla rusa, bakailaua, txipiroiak saltzan, albondigak, karrilera, mingaina, tabar eta bar. Ondoren, osagaiak nahaztu goiteu, eta jarriko deu bezuekin batean, gatzuretan. Bueno, ia salmueran 48 ordu euki deu, eta guain, sartuko deu labian, 24 ordu temperatura basuan. Hogeta lau ordu pasa ondoren, labetik ateatzen deu gure txerri bezua. Ja listo dago. Ateako deu, eta berriro labian sartuko deu erretzea. Hogeta 5 minutu, gure txerri bezua prest dago, ateako deu, eta guain presentatu egingo dugu. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko proposamena baserriko txerri bezua. Zumaian gaude, nahi dezuenean, etorri. Agur! Aupa Victor, eta aupa Juanjo, eta aupa Zumaia, ez da, Ona, ze gauza txukune indezuen, eta gila esan olako herriko aratek gila ze garrantzitsua dian, ez da? Oso garrantzitsuak. Horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu hementxe, gure errezetakin. Bueno, indeuna da, hau, erreposua dakaia, bakizu telebista magia iteula, eta hemen dazkau batzuiak eta tipulatxak martxan. Ingo deuna da bertara jungo gea, bai, xitake hau txikituta sartzen, eta barrengorrik bai, hau ire kontu, bale, Asier? Ingo ziouna ebizak, barrengorrin enborra, ez badaka luzia eta zikina, eigu aldu, barro aldeu bota. Aldiz, xitakien enborra hau, oso gogorraek, bai, kendu inbere, batziok, olaitek eskuakin, eta behateatzen dek, ego bestela labanekin lagunduta, bale? Bai, gio, lauki txikitan indana, eta bertara botatzen jungo gaituk. Eta ni jungo nauk, giozan, barroko masa prestatzen, barruko betegarria, aragi, txerri aragila, tipulina eta jengirre raiatuakin. Bueno, taldi berian, guan txerriten goi hau pasu. Zenbat txerri askak, desiente askak ez da? Bueno, lotian normalian 150 izaten da. 150 Urtian pare bat partida ero lote astizkio. Vale. Eta zeiten dek, lote bat jun arte besti estek etortzen, o bila? Ez, vale. Dana zea, eta gero lurrai deskantzu eman, eta txabolak eta garbitu, desinfeta,
pintxau, janontzik eta dana berriro pintxau, garbitu, osea, bere lantegi bat eta bere... Zenbat denbora oteituk ire txian edo, zenbat denboakin etortzeituk, txerrikumiak? Txarrikumiak etortzeitu generalmente, 25 kilo, 30 kilo bitxertian, eta bitzen da pare bat hilabeteko bizitza. Ze txerri arraza izaten dek? Bueno, guk ibiltzen dugu generalmente kurse bat, dala duro, gaitxa, eta ama izaten da zuri horietakoa. Piskat luze samarra dana, eta, bueno, horrekin ibiltzea ditu. Batez ere duroka sartzen diegu, ematen diolako rustizidadia eta oklan kalitatea. Eta bestiak ematezio gehiago eta mainua eta etekina, ez da, igual. Eta adibidez, etortzeituk 2 hilabetekin, etortzeituken etikan, juteituken arte, berdinak jateie? O aldatzen juten dek? Aldatzen juten dek. Zerrekin azteituk hasieran, adibidez? Ez, bueno, beti pentsua da, pentsu komposatu bat, baina, bueno, azkenean geure formulekin eta geuk sartutako portzentaiekin eta abar, eta gero, nola lehenengo egunetik basuan da zelaietan debiltzen diezen, beti pentsua eta kanpokoa komplementu bat izaten da. Hor, bi bonda ikusten den bezala, aristi, pagadi, tan jauzen hor eskurrak, txitxarek, suspraiak eta danetik ematen. Zaharra, harrapatzen damen dana, bai. Zenbat lur zaidaka behaiek ibiltzeko librian? 150 txarrendako, 10 bat hektarea. 10 bat hektarea? Bai. Ez dute txerri gauza hona dela garbitzeko mendik eta asko garbitze duela, ez da? Bai. Asko garbitzeik eta batzutan gehiagiro. Gehiagire bai, gorritu itei mendila. Horretik importantia da, por ejemplo, partzela rotazio bat egitea. Ez botatzea 10 hektareatan da, ibili nahi duzuen lekuan, porque beraiek ere leku pixu hartu ala, gutxi ibiltzeituk, eta... Kaia, pentsuan inguruan gehiago eta ez ditu gurruntzen. Eta orduan, rotazio bat inbar da, eta, bueno... Eta nola kudeatzen dek hori? Pastoriakin edo la? Pastor elektrikoekin, eta gero, gaur egun, dao... Peste porzinan kontu horrekin preokupazio handixe, eta orduan asko eta asko egia ez itxura buelta danak maiastuekin eta pastora elektrikoekin ondo izten, porque azkenean basurde eta kantitate asko dao, eta sartu iteituk, eta basurdek topatu ituk ire txerrin pentsua gaten? Pentsu jaten ez, baina aprovechando, emiak altan darela, bai, otitxu golako infiltro batzuk. Vale. Eta, bueno, txerri horiek, 2 hilabetik hartzeituk, zenbat denbo arte ote bila bertan? Beste 5 hilabete terdi. 5 hilabete eta erdi gehiago. Azkenean, hilo ordurako txarsiak ikutzen die, 8 hilabete hilabeteko denpora. Ordu nik horregatik ditu 2 txanda, 5 hilabete eta erdikoak, 6 hilabetekuak. Garbiketa eta huelta batzea. Noa juten dia txerri horiek, nun bukatzen due? Bueno, hil iten diau iraetako urkaiko tegian. Eta gero, basatxerri elkartiak, kooperatiba gaur egun, kooperatiba bihurtu ginen dela 2 urtero, eta kooperatiba enkargatzen da, dazkagun karnizero, sumaiko karnizerua bezala eta bestein bat. Kudeatzen historio hori guztia. Zabaltzen Pentsatzea kooperatibatik ane bai esango ie pentsua nola egin, nundik nola ibili eta dana, ez da? Danok aldan produktu bateratu bat eta atzeko. Karo. Vale. Bueno, hau barroa, hau ere eta bai. pentsu fabrika berdinak, eta bai. Bueno, eta hoi gutxi balitz, bi horrak, txerriak, hoi askoak. Bagitxestik, jo eta gehiagoa, bi horrak zen bazkak. Oita bost esan deko gola? Bai. Bestia, 150. Oi askokin, oiokin, guain noaino jungo gaitu, zenbat dazkak? Oi askokin loteko 5.000 eta 500 ibiltzen. 5.000 eta 500? Bai. Katxiz lamar. Eta hoiek nola kudeatzen ditu? Hoiek zenbat... Hoiek lan asko ematei. Bai, Hoiek dira 3 animalitatik lan gehien ematen dena. Bai, gaina gutxiena nola dazkakene bai, ez da? Ama, eukiko gaituan behorra bezala, 25, Bai, seguramente gutxi bizan. Baina gero diruik ez. Bai, hori dek. Bai, gaur egun gaina azkenengo urtietan gauza ez dutzen dago. Bai. Danoi bezala argi, gasoil eta pentsua asko igodia, eta egiz esan nahi geha nahiko sufrimentu pasatzen. Hona, ze botako izkia barrurala? Bai, botatzen, betu, hau kolorea hartu du, betu ze kolore txukuna hartu diguen, eta guain, kolore txukuna hartu ostian, botako ditugu perretxikuak, eta gero zuzenian salda. Vale, eta esatezu, pentsuekin historiakin da, Ukraniako historiakin gora indik danak bikoiztu dana, ez da? Ogeixo. Eta nola inbierdezu hori guain zatik guain? Ezin dek presioa bikoiztu. Bueno, aldek, baina ez dik erresa izan berri historiak, ez da? Normalian, bai luma horrin eta bai basatxarrin beste...
beste produktu askok, ez bakarrik nekazari produktua, beste produktu asko, gasoila eta ikuste jau, isoten da, eta egun batetik bestera isote izue, bi enpresak politika dakauna dek, azkenian kalitatezko produktu bat itzen diau, eta oitxura ero filosofia dek, merkatura ez aplikatzea directamente kosto horiek. Asko barneratu itzen dia kosto horiek, aldan neurrixen, eta igoera oso murriztu izaten dira. Baina historiaek, olioena hio zaitek eta txerrina jetxin zaitek. O hau hio zaitek eta beste gaitek. Baina hemen kasu honetan dana gora. Dana gora, ez da gasoila gora, pentsua gora, argindarra gora. Azkenengo bi urtiak oso zaila jarri dira. Oso zaila jarri dira. Baina, bueno, hau da gauza bat, vocacional, esaten da den bezala askok, eta hor jarraitzek, sufritzen, eta esperantzakin, egunen batien, asunto hau buelta emango dala, eta, bueno, egoera egonkortuko dala, ez? Ni pentsatzen dut, egonkortu beharko zala, o instituzioetatik, o nun baitetik amintza lagundu beharko zala, zeatik baserritarrak eta sufritzen hiltzia azkenian danontzako, gaitza, ez da? Bueno, azkenian, gizu zedaka, guk bertatik bertan itzen duna, bertan jaten da. Guk ez dio bialtzen Frantziara, o beste nun baitxean, esan guk produzten duna bai basatxarrik eta bai lumagorrik, produktu lokala da, bertan saltzen da. Eta, bueno, ni pentsatzen dut instituzio aldetik handa laguntza batzuko etorriko zian, beti ez nahikoa, beti erdizka. Beti daude laguntzak, baina askotan burokrazia handiko izaten dira. Eta askotan iristen dira behandu. Ja, zuluein da donian. Zuluein da donian eta soka ondo estutu da donian lepora. Claro. Baina, bueno, egisa da laguntzak etortzea jasela. Bueno, hauek olaxi sartuko ditugu, Bueno, ingo diuna da. Hauek, sitake lehorrak dira, ingo diunari bai hauek endu, bale? Ingo izurria txortenak endu, eta geho dana batea, saldakin batea sartuko ditugu. Hone gorra doz, Bai, hoi gorra ziok, Bai, askazela gutxi aldakak. Nik horretzen tak, galdu itezio, eta ber. Bueno, labana ondo moitzek. Ite alditu makiletan labanak eta izena jarri eta holakoak. Ez, baina semia asko gustatzeko oin makil kontu eta hartu eta sasoien moztu eta erakutuzio. Eta urritxa, nola, hori, urtzarrileko hilberan eta gizeta. Bai. Bale. Eta orduan semiak bai, gogoakin, ikuste dituko hor gustatzeko. Bueno, semia batez ere asko laguntzik. Etxeko danak, Etxeko danak, bai. Zenba semea labazkazu? Daga seme bat, aritz, eta geho beste neskatila bat, intza. Intza. Zenbat urte daka, 14 eta 11. 14 eta 11, eta heldua dek mutila. Eta ja hortzei buru belarri ja danakin, Bai. Bueno, danakin ez, baina behorrekin da asko, bai. Eta traktoriakin, da holakoakin, bai, Ez, makina sali estek, makina salia, estek. Vale. Orduan animali saliak, eta bi horrekin da guztu ebitzek. Bueno, hasieran nunbaitxetik hasi behar da, danari golpea ezin da heldu. Nahi duzan poliki hasi behartzea sartzen, eta... Eta ezin dit despistatu ikasketak ondo bukatu behar diata, ez da? Hori lehengua. Baina, bueno, paseki behak ebaitxa. Bai, ondo sartzek. Bueno, hau esek sartuko izkiu hemen bai. Botako diogu, igual ur pixkate bai, saldakin ez da nahiko bete, ingo ideuna da ur pixkate hartu hemen bai, bota bertara, eta bagoaz hemen, txirrik itxarraka. Bai, itxura hartzen. Oide, gik esan dek, nahiko baldarra itzala zukaldean, da etzekin baino labana oso ondo moitzek, esan diatena. Gutxi biltzen oso zukaldean. Gutxi biltzea laiz, bai, Zer errezeta prestatzituko, eukiko errezetan badezateken ahi gaur gonbidatu azizka eta hau xeingo ziet. Egixe esan, zoze prestatu behar balin bada, zoze laban itxeko. Bai, labia. Laban, o antxuma erreta, o txarrikumia, o lako zozer, baina laban. Bestela, lapiku zaintzen egon behar balin baiat, mal asunto. Peatu itezek da nagoze. Eta semiak eta zukaldatzea aldu zerbait. Bai, zaharra hasi da, zerbaitetan, eta askotan bai igual bai ama eta bai bio kanpuen gare, eta... Etxe eritxita falla inda? Solakoik ez, baina, bueno, behintzat bere zea bai, bere behai tokatzen dakona jatia bai. Beza etziok zai juteako, ez da? Este gutxi. Nire irrikitan, esan dekenian semia. Nire buena zia da, etxian, manexe, behatzi urte inberditu guantxe. Eta manez, bueno, gaur ze, zu prestatuko zu, eta...
pizkatola inbiar dezu, baina esatez, venga, astea prestatzen da, bea, tortilla frantzesa ingo eta arrastea arrauta buskatzen, bestia iten. Arendako gogorra izango da, etxea kosineru eta Ez ni que bea prestatzen. esateu, baina bea arek esateu, aitona sukaldari, aita sukaldari, bea uste sukaldari ekela. Bai, nahi gabe, tokatu intzaio. Eta esateu, ze jatetxetan ingo zulana, nahi ekin ez, ni telebistan. Aparte. Ai, ama honek etxegi bizita zer dan. Bueno, ikasiko hobe. Bueno, hemen txe, indeuna da, lan asko ja aurreatu, Oso ondo. Perratxiko saltza martxan dakau. Gero esan detena, hemengo suku pixkat erabiliko deu, gillosak amaitzeko iten. Eta gero, ingo deuna da, uak salteatu, eta hauek lusatu, eta bete. Bueno, Asier, garbi geratu zaitek, zen miai, bihorra gustatzen zaizkiola. Ze gustatzen zaik gehiago? Oiokin ibiltzia, bihorrekin, txarrekin. Egiz esan, behorrekin lana gutxio nola dan eta ikuste hori eta bilatze horrek eta beti mendibuelta bat einez, argita pixkat einez, egiz esan politxegoa dek. Bai, bestiak zaude gehiago ikuluan, arbitu inberditu, beti bestiak libra zaudek eta... Eta hoi edo den fokauta pixkat rentabilidadera eta behorrak azkenian pixkat hobi gisa. Bai. Eta bihorrak azken aldian ez aldu esan gora induela eta bihorrak eta kanatu eta gora induela. Bitxu, oindala 2 urtera arte egon hau beste lagun batekin moxalak erosten gendu zen, letxalak esaten diazenak, 6-8 bat hilabeteko edadiekin. Udazken aldea erosten gendu zen, da gero itxen gendun taia eman, kintzen osaten dana. Kintzenua, ja urte eta erdikoak edo. Urte eta erdira eroan, eta gero zebaderotara saldu. Baina, zeu komentu duzun bezala, azkenengo urteetan goraka da onditxe egon da, bai konsumoana eta bai beraien presio ere bai. Orduan, pixkate mundu hortatik urten behar izan nau, porque azkenian... Osa, ia muxale esneko horiek erostiare garesti eta pentsua gora, eta azkenian erabakin behar da, pixka bat, nundik noa jun, da... Gora iteo, baina gora iteo alde guztitatik, eta azkenian ez da gauza gona. Nundik administrau gauzak, eta... Bikain. Bueno, hemen, indeu, gillozein barruan sartzeko, nasketa. Esan bezala perretxikun zalda martxan dao, eta bitartean jongo ditu beste erreporte bat ikustea. Ados? Oso ondo. Aizea jatetxea jongo geha, eta ikusiko zuze gauza goxua prestatu duen, behaieke bai. Aupa Joseba, hemen gaude Donostin. Aiete auzoan, nik ernaiz eta aurkeztu nahi dezut Aizea jatetxea. Etorriko zean erekin. Aizea jatetxea ireki genuen 2021ko urrian. Eta proiektu honen atzean gaude Rodrigo, Lau eta ni, 3. Hotel Palacio Aiete barruan dago eta ingurumena da zoragarria. Egiten dugun sukaldea da, erabiltzen ditu denboraldiko produktuak vanguardista toke batekin. Eta asko zaintzen ditugu plateren aurkezpenak. Esango nuke dala gure etxeko marka. Eta eskaintzaren aldetik, astean zehar egiten dugu eguneko menu bat, oso zainduta, eta asteburutan dakagu. Asteburuko menuak eta karta. Hau dena ja kontatu ondoren, jungo geha sukaldea rezeta berezi bat prestatzea. Hemen gaude, Laurekin, Lau da gure sukalde burua eta bazkidea ere. Eta, gaur aurkeztuko dugu gure rezeta. Gaurko rezeta da txerrikumen ravioliak, zigala errearekin eta tai salsarekin. Eta hauxe dira osagaiak. Alde batetik, salsa egiteko, zigalen buruak, tipulina, porrua, azenarioa, lemongrass eta kurri berde pasta. Bestalde, zigalen aragila, txerrikume aragila, pasta wonton raviolak egiteko eta dekorazioa egiteko lima. Hasiko gea tai salsa prestatzen. Eta horretarako txikituko ditugu barazkiak, tipula, porrua, azenarioa. Gehituko diogu zigalen buruak, eta gero gehituko diogu ere zitronela eta kurri berdea. Hemen erabiltzen dugun osagaiak denak bertakoak dira, txerrikumea bezala, adibidez Nafarrakoa da, eta erabiltzen dugun denboraldiko produktuak. Eta hau da emaitza, turmesetik pasa dugu dena, zurgatu dugu, eta hau da tai salsa. Eta orain egingo ditugu ravioliak. Dakagu alde batetik txerrikumearen aragila eta
hori ur pixka batekin egiten dira ravioliak. Plater honez gain, gure plater izarrak dira adibidez estil tartarrak, kroketak, eta erabiltzen ditugu hainbat eta hainbat negualdiko produktuak, adibidez orain alkatxofak, zainzuriak, eta postren artean gehien gustatzen direnak dira adibidez, daukagu bat, dala txokolate, laranja eta olioarekin egindakoak, eta bestalde marrobiarekin egindako beste bat. Gero, egosiko ditugu ravioliak eta markatuko ditugu plantxan zigalen gorputzak. Daukagu dena prest, jungo gea plateratzen dela. Bueno, Joseba, hau da aurkeztu dugun platera. Espero dugu zure gustoko izatea. Eta bakizu, laiztatu ne badezu, hemen gaude, aizagatetxean. Eskerrik asko eta agur! Hau palau eta hau pa Ikers, itxura indiguna, Itxura Ai, ara. ama, hemen beti ikusi, eta dastatu gabe, baina hemen bertan zaudete, igual gio pasatuko naiz dastatzea. Hau pasuek, horrela jarraitu. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, behitu zein deun, Hemen, gioza batzuk inditugu, a ber, nik itxitu nire erara, Bakizu, japonesa ze esku fina dakaen da zein nola dituen gauzak, gu ingo deu euskaldun erara. Inbiar deuna da, behitu, bat hartu, iten dez, fin-fina moztu, gehiagi ez izateko, eta hemen, bai, botatze jot harto irin pixkat, ez pehatzeko, bildurri gabe hasiera batean, gero soberan daunak enduko jo. Eta hemen iten detena da, hartu, arrabola, eta alde batea, Ondo zabaldu. gero bestea, baina ikusi zen masa ze fina eta ze harra gelditzean, Eta gero eta finoin, gero eta goxuo gelditukoa. Eta gero, borobila gelditzeko, hemen, arito badakat, iten diot, moztu, eta hauek ez ditugu botatzen. Gero aldeu berriot danak bildu eta beste batin. Eta hemen txe, ingo deuna da, nasketa, prestatu deuna, txerrilla, jengibria, tipulina, perexila, eta gatza eta piperrakin. Guain, harrapatu behar da bastarretikan, horrela. Eta hemen itea pedizko bat. Pedizkito, beste pedizkito, hola jun bukatu arte, eta gero inbiar dana da, itxi. Norbaitek esango, ite eharra iten nahi zaio ze. Eharra ez dakit, baina koxua seguru. Seguru. Bueno, eta hemen txe, hola jungo naiz ni, pixkan egiten. Garrantzitsua da azpin irin pixka botatzea, beste gero pehauta gelditzea, eta nola infina dan irik iten dia. Bueno, hau listo. Eta zu lagunduko jazu, hemen, bi baratzuri zuritu behar ditugu, eta txiki pikauta. Eta gero inbertugu perretxiko hauek garbitu pixka, bale? Hoi ingoitugu salteatu, gero plateran gainean jartzeko. Ni hau esekin jungo naiz, eta zu horrekin, bale? Bueno, eta zu, baserrian animaliak eukiz gain, fabrikan egite zu lana. Bai. Katxiz la, amar. Bai, mendaron lan itxiet. Eta nola, nondik ateatzen zuten boa hoi dana? Normalien erreleboka lan itxiet, eta erreleboa da tailerrian, eta beste da bazarxean. Bai, ik bi releboak iteitu, bat eta bestia. Ama, irugarren releboan loingo ebentzat, Asteburutako ere bai, hartzia. Asteburutako ere bai, kinto relebo, esatea da. Horrek danak hartzitzu. Zertan iten dek fabrikan lanaz, nun iten dek? Da Mendaroko RTZ lantegia izena, eta itxizki hau rotulak. Kotxi indako eta kami indako eta... Aiadurez eta iteun bezala hemen hori... Bai, automozioako piezak. Bai, eta zizan behar nizun. Zeiten dezu, beti relebo berdinen, o relebo galdatzen? Aldatzen. Goiz, arratzaldeta gau, irurak? Ez, gaua ez. Gaua lotako. Deskantzuako. Eskerrak. Eta, orduan, zenek kudeatzen dik ez honian eire... Esan dizuten bezala, hau proiektu hau dana etzagon erotik familiak espasan lagundu. Gurasuak, arrebak, semiak, eta, gero tarteka ere bai, por ejemplo, esitxurak eta olako lan potentiak eta dira zenean, beti enpresain bateo... Talde bat etortzen dek, eta horre gauzak eta, bai. Eta gero, egiz esan suerte asko eukidia, kuadriak nire eukidia jende bat ere beti preste ondana laguntzeko, eta familia, bai. Oie izeman berdio, nola engainatzen joko jek? Oilasko pusketak, Oilasko, atzo ere bai, haragi pixkat, igandean kargago genduzun azkenengo oilaskuak, tandauntakuak, eta gero ite jau bertan afari bat, etxerak hartzen duzen oilasko horietatik partidu euren dako ere bai, eta asko nola gustatzen zaien, pentsatzeiat, Ogoetak aurtian jarraitzei etortzen eta... Bale, ondo zaitzeituk orduan. Bai, pentsatzei bai. Horrei heldu, holako asko etxiok eta. Bai. Gero eta zaila badek jendia topatzea
laneako eta esto, egin esan, Baina kanpotarra. norbait badakazu ere bai lanian kontratatuta edo... Ez. Jope, zu dakazu ezuek txampa eharra. Bueno, egin esan gauzak horren trukua dek ondo montauta eukitzia. Nahi esan gauzak automatizauta eta erresteko, lana erresteko. Adibidez txerrien janaria eta automatizauta botatzen Hori, dira? bai, dakagu gaur egun daude komedero tolba batzuk, Bai. nun pentsua botatzen da tolba horietan, eta nola dakaen beti ura eta jatekua hogeta ordu beraien zera, orduan janala, jausten juten da. Vale. Oli askotan Hori ikusiko da, ikusi, ez dala katiatzen, dana ondo eroitzeala, eta beti... Bai. Eta oli askotan nola dihua? Oli askona ez dauka automatizauta, porque, azkenian oli askoa, esan dizuten bezala lehen, beste lan badaka, eskulaun handitxego badaka, porque, pixu batzutan sartu behar geha, oli asko iretzako komeni ere bai garaz asko botatzia, eta, espaldin bada maneju apropos bat itxen, jateko aldetikan, kanpora zabaltze aldetikan, oli askoa, gizentzen juten da, eta grasa botatzen juten da, eta, azkenian, Eusko Labelian daudezen produktua dira, eta, merkatura eka herri behar diau, bai. Hau ez dakiz zeirute jatzun, txikixeu egin, ero... Oso ondo, hori bikain dago, ingo deuna da, hemen, sartai batean jarriko zu, eta gero bukaeran perretxiko batzuk ingo zuna da, hemen dikan, multzo bat garbitu, hemen dikan multzo bat, eta multzo bat, dana garbitu gabe, bale? Bota honea baratzuria, eta gero emango dio azkenengo momentuan bestela errengo zaigu baratzuria. Baina ja hor utziko dugu. Ondo, eta hau guztiaz gain, denboa librea baldakazu, ez dakit, ondartza gute zean, edo gustatzen zaizun sinefilua zean, edo... Eix esan urtien ondartza gutxi jute ditu, baina irerria jute ditu. Zautza? Bai. Horra amagoz bat eguno pasatze jau, zaiatzea txu pasatzen. Andria gentzuten baldin badia erriten goia, porque beti zateik, honea etorri zea eta etorri orduko ia martxa. Bai, baina bueno. Bai, eta zautzan zer dakatzu, zer hartzen duzu, apartamentun bat, edo nola iten duzu? Bueno, gurasua da, beti denik etxe bat, eta okupa moguan sartza etxuk. Bikain. Nundik handakazu zautzan? Han golf aldeko... Nivel, Bueno, Maribel. Nivel, gizu Argina notarrak imatea. Hori, azotan jute etxuko saltzea eta... Hauek esan diazu txiki, Joseba? Hori ez, hori txukundu ingo izkiu. Igual adibidez hauek, sakabanatuko izkiu, bezu, ja nahiko txukun daude. Igual pixka bukaeraldiak endu, eta listo, horiek ingo izkiu salteatu hemen. Hauek enduko ito mendikan. Oide, gatzeko bizarra hauek endu esun bezala, horiek endu, eta listo. Eta ingo zuna da, ja garbi daudenak, hemen utzi, eta gero botako ditugu perretxikoak baratzurila kolore pixka hartze unian batzuiak. Hostia. Vale, oidek, aldean ziz, ondo. Vale. Bueno, ondo, ordun. Eta segute zeate, Laurok, ordun, Andria, eta Aitona Munak bertan egoten dira? Ez, tarteka, oporrak egin behar dira. Oporrak, ite okupau, Bestela ez die deskantzatzen eurok, ez da guk ere ez. Claro, gainean norbait gatu berko iketxaldian, ez da? Hori da, bai. Azkenian esan dizuten bezala, haiek urte guztia tokatetuk eta gauza batekin ibiliko banitza, igual egon leiken, amagoz bat egun, ero hilebete, ez da hola ezer, baina azkenian hori asko egurtetz espaldin baina, txarri ez hartetuk, eta behorrak izitzen dabe, eta beti da, bai. Eta, adibidez, gurasuak ere bai kaletarrak izan dira, o behaiek baserrikoak dira? Ez, kaletarrak. Kaletarrak bai, egoi barrekuak. Ez, haitxa leonekua da, baina... Leonekua? Bai. Nere aitagin arreba bezala. Bai? Zein gurutako ero? Neonak guain azte santutan. Egua dek, Omaña, bi Leonen iparraldea joan, Asturias aldea, eta menditon torrekoa, paraje, latza, leku baten dagau, etxia 1.200 metroa daun herri txiki batean, bila bandin deintzea, eta herri hortan neguan bakizu zen jende bizidian. Hiru laun, alkatia, Andria eta Pakepakian. Pakepakian. Eta udan da jende gehiago biltze geha, baina egia esan, Uten nahi zenian, da jende gutxi da honian... Hobeto pasatzen duzu. Hobeto. Zuen Guk berao, zautze jau paraje hori, baina Labaineza eta Astorga eta inguru hortan. Vale. Herri txiki bate bai, Jute zeatea area? Ez nahi beste. Ez nahi beste. Bakik, esan duen kontu ekin, Gabonetan, oindio ize bat familie bizkatek gehatzeek, eta, kasu itxea jun, da...
Jo, beste azte Txoixo muturren bateo, zezina pixkat. Bai, cecina de potro eta horre denak famoso dituk, eta ondo daki behitzen, eta, bueno, beti tortzen da zeo zer. Ondo. Bueno, bakite iztaila, zehara bastante Bueno, ezta? eixe esan nahiko abandonotu dakat, hautzez beteta dakat, eskopeta eta dana, bai, azkeneako, ondo atenditik gauzak, o bestela obedek ustia. Eta oin urtien, igual pare bat aldizkuten hau, lagun batzuk inbiteuta Hueskaldea ero, olio horretara, eta horretxekin konforma bidar urte guztia. Luma salia o basurde eta tablare bai? Ez, basurdetan da, ez. Ondo. Baina eixe esan, eta buelta batzuk eman, da laun artien, eta pixket despeja gurua, ez, azkenien... Azkenien eiza eskusaek, Bai. Launakin junda, hueta, teman, da ondo pasata. Azte pixka pasauta. Alade. Bai. Hau ezema jarriko joa, Joseba? Ba, hori ere hartu bakoitzetik dozena bat, o dozena erdi bat, ola 10 bat bakoitzetik da nahikua. Eta, zu paraje hortan bizita perretxiko bileta etzea juten, Ba, eixe esan... Ez? Eixe esan gutxi. Demorik ez? Gutxi, bai. Baina gustatzen bat jati, Han inor pasatzen baldin badata, ze hartu dek eta zelako dituk, eta hemen zesta honetan pixkat geixi da hor, eta ekarri... Edoritzen zezikenak ekarri ditzen, eta? Olako batzuk itxizkiau. Ondo. Bueno, hemen txaigea, txerriki txarraka, zenbat inditugu hemen? Bat birulau, 8. Nik uste, guain, prejitzeko eta jakusteko zui nola itean, nahikoa, gero ingoitugu gehiago elkarrekin jateko, Ez dira, tetxea bialduko jangabe, Jangabe, ez. Jangabe ez dira bialduko. Beitu, ingo deuna da, hemen, sartaitxo bat hartu. Biosakola prestatzen dira. Botatzen da olio tanto bat, sartaira. Sartaian dakaunean, olio tanto bat. Ta ke pixkat ateatzen asteanian, inbier ditugu, giosak bertara sartu. Beste sartai bat jarriko ete bai, ja zure perretxikuke bai, salteatzeko. Hemen jarriko deula. Vale, horrela. Zizu sartaian da, kazuia, baratzuia, nizekan nik buruare bai. Alikate bat bezala. Hemen txe jarriko jo. Vale, hau martxan, eta hoi martxan. Beitu, Olio pixka botako zio. Vale. Eta hemen, esan deuna, kia botatzen asteanian, inbiardean da. Beraka jarri horrela, eta prejitu puntu bat emango jo azpikaldetikan bakarrikan. Horrek zabaltzeko arriskuete egitzeik gala? Ba, irikiteitu batzutan, geho segun olain batzuk itegu, bi aldetatikan pasa, eta geho salda gota, baina guk azpitikan emango dio. Horrela xe jartzeitugu. Hola, 2-3 minutu, eta 2-3 minutu egon ostian, hemengo salda botako dio, tapa jarri, eta 10 minutu. Beitu nola astean segituan koloria hartzen dugu, azpitikan. Ikusten dezue? Nola dakan koloria? Baina, kolore hotxe hori dakanian, esan deun perretxiko nikutu emango dioula, uste zu hemen salda earrau, ingo dugu hau. Bertara bota, nahiko fuerte dakat hori, lastai, pixka getxiko dugu, beste pixka bota salda, vale? Eta ikusi hemen ze fundamentu indeun, Ba guain, hau martxan jarraitzeko, ingo deuna da. Tapa jarri eta amaitu iten. Aber dakaten tapa, hemen txe, dagatena da tapa bat galanta, baina bueno, bali joko. Jarriko jau tapatxua, hemen esan deuna, baratzuriak kolori hartzen hasten dianian, ingoitugu gainuntzekoak bota. Hau igual erdila botako ditut, nahikoa. Nik garritxuia pizka geixo, espara. Beti soberan, animali beti soberan, momestako, gutxian ibili gabe. Eta ingo deuna da, itxaron, hau esek bukatzia, ingo deuna da, perretxikon krema birrindu, eta guantxe gatoz, platera aratzea. Bueno lagunak, beitu, krema fin-fina. Eta beitu gioz hauek, Earra usaina ebai, Bai, usaina earra ietzen. Gauza earra india. Perretxikuak ere bai. Hemen dakautena prest, ingo ezue itxaldi, hau kendu, vale? Hau honea, tabanitxak platera aratzea. Venga, hau jarriko ju, hau honea, eta ber, goiara pare batekin. Igual ingo detena da, oetxo bat, indeun kremana. Iark eman diogonei, Bai. Eurre eman diogona. Beitu ze krema potxoltxu indeun. Fina gustatzen bat zaizu, salda pixka gota, o ur pixka gota. Baina nik uste horrela, giosak bertatik pasatzeko, ezin hobe. Hobe hor buelta bat. Bai, hobe, hor. Eta hori jarriko ditugu hemen horrela, bitu, nola karamelizatu dian azpitikan, Gauza harra. Bueno, plater bat iteko, ni ustez, lauki nahikoak gala, beitu azpitikan. Eharra indigu gorkoan. Eta hau, jarriko zio, bitu.
saltza berezi hau hemen gelditzean ere bai. Tanto batzu botako izkigola gainetikan. Hemen krestan, pankilak indizki hau, Hale, hola, Hori, garran berdek. Guain, amaitzeko, botako zio berta. Perexilare bai, baina hor naparre txiko batzuk salteatuak. Hemen erdin. Horrela, Venga. Eta, venga. Eta ingo deuna da. Hemen argina notar bat egiteun bezala beti. Perexil pixka jarri, kolori emateko. Bueno, Asier, azteko eta behin. Eskerrik asko, honea etorri zana. Eskerrik asko dudan oiolako haragi, bai oliaskuanak, bai txerrinak, bai bihorranak iteagatik. Eta hemen jarraituko jau, zukaldatzen. Ados? Hemen txe. Gelditu bazkaltzen gurekin, Oso ondo, bai, sin falta. Mila esker. Agur laguna. Agur. Abiar arte. Venga.